Orain badirudi baietza. Orain... Bueno, hementxe gaude eztabaidagunean. Hemen ditugu Pilar... Hementxe gaude eztabaidagunean jada, eta hemen ditugu Pilar, Jon eta Juan Mari gurekin. Gai honi buruz zuek luzatutako galderei erantzuteko prest. Aitor falta zaigu, azken unean ezin izan duelako etorri, baina bai, esan du prest dagoela galderei erantzuteko sare sozialen bidez. Beraz, Aitorrentzat galderari baldin badezue lasai asko idatzi sare sozialean, Nortasuna sarean Traola erabiliz, eta erantzungo dizue. Ongi etorri hiruroi eta galderekin hasiko gara. Mikel, zuri pasatzei zutitza, galderak zuzentzeko. Lehenengo galdera bat, zuzenekoaren txatean bota dutena, Iraitz Madariaga bota digu, eta lehenengo hau Jonentzat. Zein da, zure kasuan, barne komunikazioaren bidez, langileak pozik izateko erabilitako errezeta magikoaren bila norbait? Ez dakit errezeta magikorik dudan, eta gainera behar bada langilei galdetu, edo nire lankidei galdetu beharko zaie. Baina hitzaldien bertan aipatu dudan bezala, nik uste dut entzutea, hurbil egotea eta hurbil sentitzea, ez izatea norabide bakarrekoa komunikazio hori ez, eta bideak irekitzea bakoitzak dituen beharrak eta ez, batzutan ez bakarrik lanarekin lotutakoak, baizik eta bertzelakoak ez. Batean etxera joan behar izan genuen hortan, garrantzitsua zen, jakitea ze egoera, ze kontestu zuen bakoitzak etxean, ez da gauza bera seme alabak dituena, eta seme alabaiek bi laurtekoak diren, edo nerabeak diren, edo ja bertzelako autonomia bat dutenak izan, malgutasun handia izan horrelako egoeren aurrean, eta empatia ariketa bat egitea nik ere uste dut ezin bertzekoa dela ez, eta uste dut errezeta hortik da, ez dela aparteko zera bat, baina horrek denak nik uste dut erakunde bati sinisgarritasuna ematen diola eta norbaitek zuk hartzen duzun erabakia erabat ez ulertuta ere edo ez zera, atzean zer dagoen ikusteko modua ere errazago ere empatizatzen duzurekin, ez? Eta nik uste dut errezeta magikorik ez dagoela, baina bidea hori dela, ez? Ez da dila izan bakarrik informazio kanal bat edo lankidei soilik informazioa botatzea, baizik eta badela ere nolabait hurbiltasun hori eta etengabeko harreman horretan aritzea. Beste galdera bat ere bota du, Iraitzek, beste edozein momentutan Juan Mari, Pilar, edo nork osatu nahi badu edo zerbait gehitu, eskatu txanda, lasai asko, bai. Galdera orokorra, oraingoan, edozeinek erantzuteko modukoa, eta zuen iritzia entzuteko asmoz edo, zeintzuk dira egungo euskal komunikazio sistemaren ezaugarri nagusiak, eta zeintzuk aldatu beharko lirateke eta zeintzuk indartu. Pilar? Neuk eutxiko diot. Galdera, baino gehiago tesi baterako emango luke, eta atrebentzia handia da, baina, jorratu dudan gaiarekin behar da horren, nahiko gertu dago kezka hori, ez da? Nik uste dut, gure komunikazio sistemak indargune asko dituela, eta ahulguneak ere bai, nabarmen. Batetik, komunikazio sistema propioa ote dugunik zalantza daukat. Baditugu elementuak, esango nuke elementu horiek komunikazio sistema bat osatzen dutela, baina ez dakit euskararen ikuspuntutik ikusita behintzat, eta euskal ikuspuntutik aztertuta behintzat geuretzat hartu dute genezaken. Nik uste dut desoreka handia dagoela komunikazio sistema osatzen duten elementuen artean. Herri ikuspegia, kultur ikuspegia, hizkuntza ikuspegia oso desorekatuta dagoela. Eta esan gabe doa euskararen kaltetan, eta euskal kulturaren kaltetan dela hori, ez da.
Informazio agenda ikusten baldin badugu eta agenda propiorik baote dugun, nik galdetuko nioken ere buruari eta hortik hasita gero ja komunikazio sistema osoan trasladatu egiten da. Nik uste dut desoreka handiak daudela eta hori egunerokoan komunikazio sistema aditua izan gabe ere sartu irten bizkor batean ikusten dugula bere alakoan. Nik ez dakit oraintxe bertan ikusten ari den jendeari galdetu ezkero ze egoeratan dagoen pandemia Murtzian. Eta Baionan kapaz izango ote ginateken esateko, jasotzen dugun informazio iturriaren arabera, gure mundu ikuskera sortzen delako, elikatu egiten delako, eta barreza. Eta jasotzen dugun informazio hori komunikazio sistema horren bitartez jasotzen dugu. Eta euskarari dagokionez, aula da. Eta euskal ikuspegiari dagokionez ere bai, nire ustez, aula da. Aula baino gehiago, berriro diot, desorekatuta. Ez dut uste, guk aparteko arazorik dugunik, gure sistema propioa elikatu eta indartsu aurrera ateratzeko, baino sistema berean dauzkagun lehiakideak oso desorekatuta daude. Uste dut euskal kultura, hizkuntza eta agendaren egoeraren isla dela aulezi hori. Zakit, Juan Mari, Jon, zerbait gehitu nahiko zenuketen, osatu. Juan Mari, bai, zure hitza. Jarri mikrofona, mesez. Gehitu ez, gehienez ere berretxi Pilarrek esaten duena. Usted asmatu dela desoreka oso handia da, eta usted erreferentzia Euskal Herria baino erreferentziak daudela edo Frantzian edo Espainian, gure komunikabideen nagusien aldetik, ez? Eta hori errealitate bada, egunero ikusten dugu eta oso zaila da, gaur egun sistema propio bat Euskal Herriari begira bere osotasuna mintzat ez du. Eta hori eraikitza izan beharko litzake lehentasunetako bat dudarik gabe. Jon, zuk zerbait gehitzeko? Bai, Pilarrek ere aipatu du, ez, aula desorekatua eta erantziko nuke gainera gizartearen zati handi batentzat ikusezina. Batzuentzat ez gara existitzen eta inongo interesik ere ez dugu edo pizten, ez? Eta hori ustut badela ere gainera arazo gehigarri bat, ez? Eta gero, baditu sistema edo bintzat sare horrek bertzelako arazo desente, diru laguntzekiko menpekotasuna bada, zenbait publiko edo audientzia mugatuak soziolinguistikoki hala delako, arren dute edabide espezializatu bat euskaraz egitea sekulako erronka da, baina aldi berean beharrezkoa eta osasungarria bada komunikazio sistema horretan, ez? Eta gu, zientziarekin lotutako edabideak ditugu eta badakigu ze zaila den iristea hainbat jenderegana oso espezializazio altuko edukiak ditugulako, ez? Eta gu bezala, pentsatu nahi dut bestelako, bertsolaritza izan edo jakin aldizkaria izan edo espezializazioak sekulako arazoak ditu. Eta tokikotasunak, tokikotasunan behar bada baditugu gaztelaniazko medioek ez dituzten indargune batzuk, baina baditugu ere bertzelako ahulgune batzuk, ez? Eta finantziazioa bada, esan dute, administrazio publikoekiko menpekotasun bat, eta batez ere diru laguntza sistema batzutan nahiko, aurrebesekiko edo menpekotasun bat, azkeneko urtetan badago joera bate aldaketarako eta batzelako hitzarmen sistema bidezko bide bat urratzen hasi da. Ustut, aurrera pauso batzuk eman direla, ez segurazki behar bezain bertzekoak, baina aurrera pauso batzuk bai, baina aurrera desorekak eta zainduako ditugu, edabide nazionalak, tokikoak, espezializatuak, eta pixkat zer nahi dugun ere uste dute antolatu edo mapa hori ordenatzea ere badagokikula, ez? Eta hortarako edabideon arteko elkarlana bere bizikoa da, ez? Pilarrek ere aipatzen zituen ahulgune horiek eta ikusezintasun hori ere ikusten ez gaituzten horiei agarrarazteko beharrezkoa. Eta uste dut,
gehiago aldarrikatu beharko genukela ere hedabide publikoek jokatzen duten papera. Eta uste dut, hedabide publikoek ere bertzelako sinergia batzuk sustatu beharko lituzketela, bertzelako referentzialtasun bat gainerako hedabidekiko eta elkarlan eta sinergia berriak bilatu, hain zuzen ere agenda hori zentratuagoa egon dadin, euskarazko hedabidek ere bertzelako presentzia bat eduki dezaten, eta Pilarrak esan dut bezala tesi baterako eman dezaketa, ez naiz pertsonarik egokiena gainera honetan, baina, bueno, baiek botan nahi ditu. Eskerrik asko, Pilarrek ere osatu nahi du? Bai, nahiz da laburre, baina aipatu dut indarguneak eta ahulguneak, ez da, eta berehala jo dugu ahulgunetara, eta ondo dago, nik uste dut hortik zehatzen dela, baina uste ere aldarrikatu behar ditugula dauzkagun indarguneak. Nik gure komunikabide, hainbat komunikabide edo komunikazio eragileen ekosistema aztertzen baldin badut eta ze evoluzio eduki duen, nola gertatu den evoluzio hori, eta jartzen baldin baditut hainbat ezaugarri gaur egun komunikazio sistema ia guztiak bilatzen ari diren eraldaketan, nik hor indarguneak ikusten ditut. Mundu osoan komunikabideak bilatzen ari dira komunitate trinko bat, eta euskal eta euskerazko komunikabidek badute hori. Hartzaileok, irakurle, entzule, teleikusleok, orokorrean, medioekiko duguna txikimendu maila altua da. Eta gainera altua izan da. Badago oraindik hor hartzaile kakotxartean fidel, edo badago tradizio bat honen inguruan. Gero, gure komunikazio sistemak betik gora eraikita daude, kasu askotan. Desde luego, indartsuenak edo handienak direnak, ezta? Komunikazio talde enpresarialik ez daukagu. Hori, gabezi bat izan daiteke, baina aldi berean, indargune bat ere bada. Eta gaur egun, komunikabideen eraldaketan ikusten duguna da, hainbat tokitan, era horretako egitura herritarra, komunitarioa, bilatzen dutela. Guk hori badaukagu. Gure komunikabideek erakutsi dute beste gaina edo gehiago kapaz direla berritzaile izateko. Derrigorrez berritu behar izan dugu, bale. Baina berritzaile garela demostratu dugu. Beraz, nik alderdi hori ere uste dut kontuan hartu behar dela eta horren gainean ereiki. Askotan, eta normala den bezala, gabezietara jotzen dugu, baina badaukagu mamia eta badaukagu oinarri sendo bat. Gutxienez, atributu edo ezaugarri batzuk interesgarri egiten dutena kasua. Eraldaketa edo proposatzen genuen transizio mediatiko hori egin behar baldin bada, nik uste dut diagnostiko horretan zintzoki egin behar dela irakurketa, eta eskuzabaltasunez ere bai gure buruarekiko, askotan ere ez dugu egiten, ezta? Oso egoera zailean gaitasun ikeragarriak sortzea lortu dugu. Egia da, kostata izan dela eta neke askorekin. Eta beti oso egoera ahulean edo gaudenaren sensazioarekin, ezta? Ikusi gure komunikabideetako langileen lan baldintzak ez dira honenak, eta hori badakigu. Suabe esan da. Militantziak gabezi asko sortzen dizkigu, baina aldi berean militantzia hori ere bada elementu oso garrantzitsu bat, ez? Piskat, txanponaren bi aldeak ikustearren eta ez gelditzeko bakarrik gurutzearekin, badakigu gurutzea eta gurutze bidea dugula aurretik, ez? Baina alderdi horiek ere azpimarratu nahi nituzke. Nik uste dut ezinbestean galdetu behar diogula gure buruari komunikazio sistema propio bat izatea estrategikoa den ala ez den. Herri honentzako estrategikoa da, bai ala ez. Nik baietz uste dut. Eta hori baldin bada, herri estrategia modura jorratu beharko litzateke, eta orduan bai sartuko ginateke diagnostiko horretan eta gehiago eginez, ez? Baina, badaude aztertu eta konpondu beharrekoak, baina baita ere potentziatu beharrekoak.
Oso ondo. Jonek ere txanda eskatu du, hartu hitza eta hurrengo galderara salto egingo du jarraian. Bai, bakarrik gutienez aipatzeagatik erronka digitala ere, ez? Uste dute hor ere badaudela indarguneak bezain bertze ahulgune. Euskara behar bada bertze hizkuntza gutxiagotu batzuen aldean hobekigo posizionatua dago, eta horretan hedabide sistema guztiak badaude egin du ekarpen handia eta egiten du ekarpen handia, baina uste dut ere etorkizunean euskara izanen bada eta hedabidek espazioak izanen badute, erronka digital hori heltzea bere bizikoa izanen dela, ez? Eta, bueno, nortasuna sareanek hori ere bilatzen du, ez? Eskerrik asko. Haude 3 galderatxo, Aitorrekin edo hezkuntza munduarekin bereziki zerikusia daukatenak, botako ditutela arrapaladan, baino Aitor preste honez Twitter bidez ondoren erantzuteko, eramango ditugu sare sozialetara, seguraski gu baino hobeto erantzungo ditulako. Pixka bat galdetzen zuten krisi garai hontan hezkuntzan edo beraien kasuan Axularren espezifikoki erabilitako tresnen inguruan, nola kazetari lana edo komunikazioa irakasleen artean ez da ulertzen edo ez zaion nahikoa garrantzia ematen, eta zer egin dezakegun arlo horri edo eremu horri garrantzia emateko edo ikustarazteko daukan garrantzia. Eta 3. galdera zen, ea irakasleen ikuspegitik komunikazioa nola ikusten zen, horren beharra ikusten zuten. Orduan, 3 galdera hauek luzatuko dizkiogu Aitorri zuzenean, eta aprobetxatu zitza daukadala, nik ere botako galderatxo bat, zuri azkenengo gaia hartuz, Jon, aipatzen zen, zuri eta Pilarrek aipatzen zuen komunikazio sistemak egoera jakin batean aldatzen direla normalean, eta nola sortzen zian botere harremanak edo, ez? Euskararen ikuspegi batetik, eremu digitalean esango nuke ari garela beste batzuek sortutako tresna digitalak erabiltzen batez ere, ez bakarrik, eta Elhuiarrek urratu du bidea horretan, baina balio digute gure eraldaketarako beste batzuek sortutako tresnak dakartzaten botere harremanekin. Helduko diat. Nik uste dut burujabetza teknologikoa garatzea funtsezkoa dela eta gure tresnak alde neurrian sortu behar ditugula, baina erraldoi teknologiko horiek egiten dituztenetan ere egon behar dugula. Batez ere masa, esango genuke, gaur-gaurkoz behintzat hor dagoelako ez, eta beraz batean zen bertzen jokatu beharko dugula partida. Jakina da, teknologia edo industria teknologiko handi horiek gurea bezalako hizkuntza batean dirurik ikusten ez duten neurrian, normalen interesa handirik edo batera ez dute jartzen, baina jartzen dute, tarteka. Eta beraz, esparru hori ere osorik eurei ezin diegu eman, baina bertan egotea ere importantea da. Orduan, orekak bilatu beharko ditugula uste dut, eta gauza bat da zer gustatuko litzaidaken, edo ze panorama nahiko nuken, eta zein ikusten dudan posible, ez? Eta bai, uste dut, bi estrategia horiek presente izan behar ditugula gureak egiten jarraitu eta euskaraz gaur egun itzultzaile kalitatezkoak baldin baditugu, ez da Googleek inbertsio handiak egin ditulako euskarazko itzultzaile bat edukitzeko, edo bertzelako tresna batzuk berdin, ez? Beraz, zaindu dezagun gurea, eta zeharka baldin bada ere begiratu dezagun bertzeak zertan ari diren, eta mutuak sartu ahal dugun horren batez ere publikoaren zati handi bat hor dagoelako. Eskerrik asko. Mikel, iritsi gara zortzera. Barkatu, Pilar. Ez, bat nator Jonek esan duenarekin, eta bakarrik nabardura jarriko nuke, ez? Berriro ere atzera begiratuz, eta
tentazioa izaten dugu krisian barruan gaudenean momentuko hori dela eta hori izango dela pentsatzea, ez da? Eta sekula horretik zertxo ere ez dela egon uste izatea. Pentsa, galdera hori bere egin izan bagenu orain dela ez dakitzen bat hamarka da, euskera telebistan egon behar dute zuen erabakitzeko, ez da? Telebista ere teknologia bat da, irratia teknologia baten bezala, ez da? Osa, nik uste dut galdera ez dela horren beste tresna, egia da, teknologia, komunikaziorako teknologiak atzetik garatu duten inpaktua ez dela teknologikoa bakarrik, soziala ere badela, eta nik hor egingo nituzke galderak. Ja, sozialki, eredu horretan, eroso gauden, tokia dugun, hor bakarrik egon behar dugun, ala osatu egin behar dugu gure leku propioarekin, baina hori behar bada sozialki, teknologikoki, nik ezakit, uste dut teknologikoki bizkorrak izan behar dugula, jakiteko nun egotea komeni den eta zergaitik. Ikuspegi pixkat epe luzeko ikuspegiarekin, ez? Erraldoi horiek gustatu ala gustatu ez, berrikuntzaren motore dira. Beraiek sortzen dute aztura berriak. Deno baldin bagaude Twitterren, ez da banan-banan erabaki dugulako Twitterren egotea komeni zitzaigula baizik eta beraiek eragin dutelako aldaketa hori. Eta hori etengabe gertatuko da eta mundu global batean gaude. Ikuste dut gehiago berriro dela gure tokia zein eta zergaitik asmatzen jakitea. Eta bizkortasuna eukitzea, Jonek aipatu duen bezala, erraldoi horiek sekula eskainiko ez dutena guk garatzeko. Eta hori sustatzea, bereiziki hori sustatzea. Eskerrik asko. Mikel, beste galderarik edo amaitutzat emango dugu zeirutzen? Galdera nagusiak botata eta Aitorrenak Twitter bidez botako ditugu, beraz, nik uste itxi ezakegula. Luzerako nagoenuke eta gure alde. Hori da. Nik uste hemendikan aurrea sortuko diala beste hainbat galdera gehiago, ez? Eta bueno, zaite hemendikan abiatzeko puntu batzuk atea diala. Asko gustatu zait gure burua ekaitz batean kokatzea, ze hortikan abiatuta, ikusiko genduke, alde batea bestean nolain, baina gutxienez jakin, ez egonkortasun hortan jarraituko degula edo bizitza mugimendu hori beha izan litekela, ez? Orduan, eskerrik asko hiruroi hemen egoteagatik, oso interesgarria izan da jardunaldia, nik uste gai asko aurrera jarraitzeko aukera ematen dutela, eta gogoratu, nortasuna sarean .eus webunean, jardunaldi osoa ikusi nahi dunantzat patxadaz, aukera hortez zuela, eta, noski gonbidatu hemendikan ikustera. Eta, baita ere harpidatu zaitezkete, hurrengo urterako jardunaldian, zuek hurrengo urteko jardunaldiaren berri izateko, nahi dunak harpidatu daiteke. Eta, izena eman dezuen hori bestalde, inkesta txiki bat dialeko dizuegu, hurrengo urteko jardunaldia hobetzea aldera, gustatzen zaigulako, hobetzen jarraitzea. Eta, berriro eskerrik asko hiruroi, Aitorri ere eskerrik asko eta zu hiruroi ere bai, asko ikasi deu, eta, jarraitu dezagula ikasten. Eta, ikusleai ere eskerrik asko, eta hurrengo urtean, ea elkar besarkatzeko gai gean, eta hurrengo urtera arte. Eskerrik asko.